Egunon lagunok, hementxe gagoz berriro, larun batak ekaizenterrekin saioan, badakizunez, Bizkaiko Foru Aldundia eta Gipuzkoa Foru Aldundiaren laguntzarekin gauzatzen dugu saio hau, bai eta Arrosa Irrati sarearen laguntzarekin ere. Hainbat gai sozioekonomiko ezberdinak konpartituko ditugu zuekin, eta informazio osagarria nahi badozue, badakizuen topatu errazena da gure webgunean bertan, ueikoitza, ekaijurnal.info, ekaijurnal.info. Bertan nahi izaezkero, informazio bilatu, konpartitu, edo arpidetu bai aldo zuen. Bueno, eta beste barik, gaurko saioari hasiera emango dut. Ekonomia gaiak errepasatzen hasiko gara. Aktualitate kontuak izango ditugu hizpide lehenik eta behin, eta Brexitari begira jarri behar gara, azken egunetan ere zer esana eman duelako? Bai, albisterik garrantzitsuena alde horretatik izan da Europako batzordea alde batetik eta Erresuma Batuko gobernua bestetik, akordio batera llegatu direla, Brexitaren edukinaren inguruan antza, eta horren ondorio ekonomikoak, aurrera junezkero, garrantzia handikoak izanen behar dira ziur asko. Oro har, nabartura asko dago gai horretan, baina oro har esan daiteke orain arte edo lortu den hitzarmenaren edukinik funtsezkoena dela politikoki, Europar Batasunetik kanpo geratzea, hau da, Erresuma Batua Europar Batasunetik kanpo geratuko litzake, Brexitaren ondorioz, baina ekonomikoki, nolabait, merkatu komun bakarraren barne geratuko litzake. Nolabait, batasunaren barne, aduanen edo muga ekonomikoen barne. Hori da, akordioaren oinarririk importantena. Karo, batasun ekonomikorren barne geratu ezkero, principios Brexitaren ondorio ekonomikoik importantenak desagertzen dira. Bai, principios eta beste lekutan aipatzu diren beldurrak eta da. Honen ondorio ekonomikoak oso importanteak izango lirateke. Kontutan hartu behar dugu, ez da gala ondino, ez dala guztiz argi, akordio hori onartua izango dela Erresuma Batuan. Ze oso kritikatua izaten ari dalako alde bietatik. Brexiten aldekoen aldetik eta Brexiten kontrakoen. Brexiten kontra zeudenak, nahi da belako bigarren referendum bateako bidea hartzea, eta Brexiten alde zeuden askoren aldetik, pentsatzen da belako politikoki Europatik kanpo geratzea, eta aldi berean batasun ekonomikaren barne, suposatulik edo ekar dezake noraideko menpekotasun faktikoa Europaren aurrean. Bai.
Eta, baina, bueno, ikusiko dugu, gauzak ez dago bat ere errazak erresuma batuko legebiltzarrean, parlamentuan, baina, beste irtenbiderik ez bada proposatzen ziurazki, aterako da proposamen hau aurrera. Konturatu behar dugu egoera politikoa oso zaila eta oso aldakorra da erresuma batuan, eta momentu honetan, erresuma batuko elite finanzieroen helburuan nolabait bazan Brexiteri aurre egitea. Orain ziurazko duten erronkari funtsezkoena da alderdi laborista eta batez be Corbyn gelditzea. Corbyn ez da azken hamarkadotan alderdi laboristak izan duen ibilbidearen jarraitzaile hutsa, oso elite finanzieroekin oso lotuta egon dala, Tony Blair bat bezala. Corbynen politikak oso ezberdinak dire, eta oso herrikoiak eta oso berritzaileak, eta erresuma batuko elite finanzieroentzat onartezinak, esango nuke. Orduan, nik uste momentu honetan, ziurazki, Corbynen gorakadari aurre egitea, dala ziurazki erronkarik importantena, eta orduan igual erraza izan daiteke alde horretik apostu berri bat egitea hitzarmenen alde eta alderdi konservadorea berriro indartzen hastearen alde. Kontuak horrelaxe daude, preakordio bat edo antzeko bat ematen du badagoela, ikusiko dugu ere nola egiten duen honek aurrera, eta aipatu duzun bezala, Adrian, akordio honek suposatuko lukeena banaketa politikoa izango litzateke, ez hainbeste ekonomikoa, ekonomian luke hainbesterako eraginik eukiko akordio honek? Bai, hori da, batez ere ekonomikoki, Europako merkatuaren barne, direla, batasun aduanen aldetik, muga zergen aldetik Europaren batasunaren barne geratuko da litzake. Orduan, hori, urtetiaren ondorio ekonomikoik importantenak, ez lirateke gauzatuko. Ikusiko dugu nola egiten duen aurrera akordio honek ere, ea nola onartzen den edo ez den onartzen alde baten edo bestearen partetik. Bigarren gai batera pasatuko gara, Adrian, la navali buruz behin baino gehiagotan hitz egin izan dugu hemen zurekin, baina kontuak ere hortxe jarraitzen du oraindik, esatzera ez aurrera, eta orain ematen duenez, erreskatearen kontrakotasuna ere hortxe agertu da. Bai, bizia bada ere, etengabe aipatzen dira argumento bardinak, eta oso garrantzia handikoa da, jendeak argi ukitzea, zer dago hor behin eta berriz aipatzen diren kontzeptuen atzetik. Batez ere, Europa batasunarekin lotutakoa. Behin eta berriz, bai Eusko Jaurlaritza eta orain batez ere Espainiako gobernuaren balizko eskuartzen inguruan, beti, Europak onartzen dau, edo Europak ez dago onartzen, horrein nahazten ari da erreskate kontzeptuarekin, baina inok ez dago, inor ez dabil planteatzen, dirua musu truk ematea lana baleri. Bai langilek be, planteatzen ari dire, bai Eusko Jaurlaritza, baina batez be, Espainiako gobernuaren eskuartzea inversore moduan. Planteatzen da, inbertsio bat. Eta hori egiteko, ez dago inolako arazorik Europar batasunaren arauen aldetik. Horrezagatik, erreskate hitza erabiltzean, hauza nazgarriak izan daitezke. Baina, erreskate hitza alboratu eta inbertsio hitza erabiltzea hobe izango litzateke. Azkenean hori da, langileek sindikatuek planteatzen da bena, eta kontestu horretan aztertu behar da erakunde publikoen balizko esku hartze hori. Kontutaratu behar dugu jakina, gauza bat dala, Europar batasunaren arauen aldetik arazorik ez egotia, eta gauza bat da
zehar ezberdinean, erabaki hori hartu nahi izatea ala ez. Eta inbertsio hori zen punturaino konbenigarria da ala ez, Jaurlaritza edo Europako edo Madrilgo gobernua sartu nahi duen ala ez inbertsio horretan, hori faktore asko egon daitez. Baina oso importantea da, Europar Batasunaren muga kontzeptual horiek gainditzea. Kontutan hartu behar dugu, ez horrenbeste Espainian, baina bai Eusko Jaurlaritzarekin gertatzen ari dena azken urteetan. Hau da, oso politika publiko pasiboetara pasatu da, azken 10 urteetan, eta oso zaila da, praktikoki naiz eta inbertsio objektiboki interesgarria egotia, baina oso zaila da, batean Jaurlaritza bezalako erakunde bat, erabaki bat hartzea, ez bakarrik dirua jartzea, erakunde baten, eta dirua jartzea, gero inbertsio hori gestionatzea, inbertsioaren erantzune bihurtzea, eta ez dago galdu dugu kultura hori. Horreko inbertsio importantea egitearena, eta horrek eskatzen dau, gaitasun tekniko, eskatzen dau lantalde sendo bat eukitzea, eskatzen dau trajektoria bat, zaila ikusten dut alde hortatik, egun batetik bestera, borondate eta gaitasun politika egotia horrelako erabakiak hartzeko. Hori bet, izan dugu moduan, Europar Batasunaren muga kontzeptual horiek baztertuta ere. Beste kontu batera ere pasatuko gara, La Navalen egungo egoera ezagutu ondoren, eta hipoteken inguruan hitz egingo dugu berriro ere, konta iguzu, joan den astean ere hitz egin genuen honen inguruan, baina konta iguzu ze berri dauden aste hontan? Bueno, guk beti alegintzen gara programa honetan ez errepikatzean horroar komunikabietan esaten dana. Eta orduan, horra gauza bat azpimarratu nahiko nuke. Zori komunikabietan etzutera digara, alde diferentetatik, Madrilgo gobernuan eta Madrilgo parlamentuan aztertzen ari diren neurriak, hipotekain zen karga horiek bankuen gainean geratzeko, edo behintzat konpartitzeko bankuekin, eta aukera diferentea planteatzen ari, baina argi dago bolondate politiko bat dagoela, nolabait karga konkretu hori bankuen eskuetan neurri handi batean usteko. Hor, alde batetik, eskumako alderdien aldetik, esaten ari da, jarrera demagogikoa den ala ez, eta nik uste nolabaiteko arrazoia ez zaila falta, baina ez eurek esaten daren arrazoien gatik. Hemen zer gertatzen da, nolabait, Goreneko auzitegian gertatutakoak, argi adierazi hauela, Espainiako auzitegi horretan dagoen arazo estruktural bat. Hau da, sistema finanziararen erekiko menpekotasuna. Segituan eskerreko alderdiak hasi badira mugitzen, komunikabideen aurrean esaten hau ezin da onartu, beste buelta hon behar dautxogu, legi hori zergatik ezin da onartu, Gorenak edo editako prozeduran argi geratu dalako, hasieran hartu zen erabakia aldatu dala nolabiteko menpekotasun horrengatik. Eta kontua da, azterketa eta posizionamento serio bat izan estero, hori jarri beharko ditzakela argi eta garbi mahai gainean. Zer gertatzen ari da, estatu honetan, botere judiziala eta botere faktikun artean, enpresa handien artean. Ze motako harremanak dagoz, edo influentziak dagoz, edo menpekotasunak dagoz, horrelako gauzak gertatzeko. Hori da, aztertu behar dena, eta hartu behar diren neurriak hartzea. Bestela, aztertzea edo neurri konkretu batzuk hartzea, sortu den arazu konkretu horren kalteak konpontzeko, da bai izan lekela neurri handi baten demagogiko. Izan da apur bat ondo geratzea jendearekin, sortu den arazoa estaltzea, baina benetako arazoa erroan sustraian dagoen arazoa ikutu barik.
Horrelako kasu bat baino gehiago ere ezagutu izan dira azken urteetan, ez? Bata bestearekiko dauka menpekotasuna eta hipoteken kasua azkenaldiko argiena izan daiteke. Aipatu duzun bezala, hala ere oraindik ez da inor arazoaren muinera sartzen eta komunikabideek ere beste eremu batzuetatik jorratzen dute hipoteken kontu hau. Claro, kasu hau ez da izan eskandalogarria hartu den erabakiagatik, baizik eta jarraitu den prozeduragatik. Orduan, prozedura eskandalogarri hori horrek adierazten dau sakoneko beste arazo bat. Eta hori da benetan nolabait kudeatu behar dena. Berrian 2018ko azaroaren 15ean. Langileen parte hartze handiagoa nahi dute Bizkaiko patronalek. Bizkaiko patronal nagusiek enpresa eredu berri baterako proposamena egin dute. Bizkaia, talentuak erakartzeko lurralde bihurtzea da enpresarien helburua. Pertsonak erdigunean jarri behar direla, areago, langileengan oinarritutako eredu berri baten bidez, enpresek lehiakortasuna handitu dezaketela azaldu zuen atzo Iñaki Garzimuño CBK-ko presidenteak. Hori dela eta, langileek parte hartze handiagoa eduki dezaten, enpresa eredu baterako proposamen bateratuak egin zituzten Bizkaiko hainbat patronalek. Pertsonak eta etorkizuna, Bizkaiko enpresa eraldatzen izeneko proposamena aurkeztu zuten. Kolaborazioan, konfidantzan eta konpromisoan oinarritutako proiektu bateratu bat izateko asmoarekin. Enpresek erronka handia baitakoate aurrean Imanol Pradales Bizkaiko ekonomia eta lurralde garapena sustatzeko foru diputatuaren arabera. Bizkaiko enpresek ez badute lan harreman erakargarri bat garatzen desagertu egingo dira. Hori esan zuenean, ehunka enpresari zituen parean eta gaur egungo errealitate aldakorrari aurre egiteko 5 patronalek aurkeztutako proposamena egokia iruditu zitzaiola azaldu zuen diputatuak. Bizkaiko patronalak ez dira lehen harreman berri bat proposatu duten lehenak. 2014an abiatu zuen bide hori aderik. Eta lan baldintzak behar ginek zuzenean enpresarekin negoziatzeko bidea zabaldu zuen. Garai hartan, CBK aukera hori baztertu egin zuen eta negoziazio kolektiboren aldeko apustu egin zuen. Baina atzo, pertsonak erdigunean jartzeaz hitz egin zuen Garzimuñok. Egungo egoera ekonomikoan lehiakortasun estrategiak soldata apaletan oinarritzen duten enpresek ez daukate lekurik. Ez da talentua behar den bezala kudeatzen ez dutenek ere. Hala ere, ez zuen zehaztu zein urrats egiteko prest dauden patronalak soldata apaletan oinarritzen diren lanpostu horien egoerak hobetzeko. Ez zuen adegiren bidea aipatu ere egin. Talentua erakarri. Talentua erakartzeko lan egin behar dela bai hori aipatu zuen Garzimuño. Eta aukera horretan sakantzeko Bizkaia profesionalki garatzeko leku erakargarri izan behar dela ere azaldu zuen gainera. Horretarako balio ezberdinen arteko bateratze bat proposatu zuen. Parte hartzea, konpromisoa, gardentasuna, enpresarek ikuspegi partekatua eta antzeko balioak euskal enpresen balio tradizionalekin lotzen baldin baditugu. Hau da ekimenarekin eta lanarekin, berrikuntzarekin edo aurrezkiarekin. Horrekin guztiarekin koktel perfektu bat osa dezakegu. Hainbeste gure enpresek
Europako erreferentzia izan daitezke. Gaur egungo langileen belaunaldi berriak ezberdinak direla azaldu zuen, eta horrek enpresariak baldintzatu egiten dituela. Talentua behar dugu, eta talentu hori hemen gera dadila lortu behar dugu. Gainera, lurralde gisa hori behar dugu, ez dugulako inor sobera izango. Horrela, erronka demografikoari egin zion erronka Garzindunok, eta horregatik Bizkaira talentua eta lanpostuak erakarri behar direla nabarmendu zen. Enpresa eredu berri hori garatzeko ordea, malgutasunak lan egiteko molde berriek eta mugikortasun geografikoak behar direla ere azaldu zuen. Baita, enpresak eskaini beharra daukan kontziliaziorako beharra ere. Are gehiago, enpresetan genero berdintasunari lotutako balioak txertatu behar direla ohartarazi zuen, baita zuzendaritza postuetan ere. Negoziaziorako eskaera. 5 patronalek batera aurkeztutako dokumentuak lehen erreakzioak berehala eragin zituen. Euskadiko Komisiones Obrerak oharbidez hitzartzeak hitz hutsekin betetzeari usteko eskaera egin zin patronaleko kideei eta negoziazio kolektibo erreala bideratu dezatela eskatu zien. Langileen parte hartzea sustatzeko modurik onena negoziazio kolektiboa bideratzea da. Lantokietako ordezkaritza legezkoekin hitz egitea eta biderik zuzenena. Azken batean patronalak eurekin negoziatu eta akordatu behar dituztelako lan baldintzak. Sindikatuak gogora ekarri zuen Bizkaian bertan 59 itun kolektiboetatik 10 bakarri daudela indarrean. Horregatik egin zuen eskaera hori. Berria 2018ko azaroaren 16ean. Jonan Fernandez eta Iker Aranburuk idatzitako artikulua. Brexitari buruzko akordioa itunaren zetasunak. Zelan esan agur, 585 horritan. Erresuma Batuaren irteerako planarekin Londresek ahotsa galduko du Europar Batasunaren instituzioetan. Baina Batasuneko legedien zati handi baten betetzen jarraituko du. Ziurtatu dute Irlandak mugarik ez izatea. Agur bat 585 horretan. Londresek eta Bruselak adostu dutena Erresuma Batuaren irteera da. Despedida zer baldintzatan egin eta zenbat denporan luzatu. Lan mardulena, etorkizunean Erresuma Batuak eta Europako Batasunak izango duten merkataritza harremana oraindik negoziatzen hasteko dago. Oraingoz, nahikoa lan badaukate Mantxako kanalaren bi aldeetan agur ordenatu bat adosten. Hona hemen, transizio aldiari buruzko 585 horrietan bildutako puntu nagusien laburpen bat. Noiz arte luzatuko da transizio epea? Beraz, transizioa egiteko iraungitze data bat adostu dute, 2020ko abenduaren 31. Baina, egun hori iritsi eta bi aldeek oraindik ez dute lortu merkataritza hitzarmen bat ixtea, gehiago luzatuko da transizioa. Hau da, praktikan amaigabe luzatu
luza daiteke. Bi aldeek behin betiko merkataritza hitzarmena ixten dutenean orduan amaituko da transizioaldia. Hori bai, 2020tik harago luzatzen bada, Londresek Europar Batasuneko aurrekontuetan zati bat ordaintzen jarraitu beharko du. Naiz eta Europar Batasunak 3. herrialde gisa hartu. Funtsean transizioaldiak haustura gogor eta bat-batekoa saihestuko du. Hortaz, datorren martxoaren 29tik aurrera, Erresuma Batua ofizialki Europako Batasuneko instituzioetatik kanpo geratuko da. Hau da, galdu egingo du ahotsa Europar Batasuneko erabakiguneetan, baina Europar Batasuneko legedia betetzen jarraituko du harik eta trantsizioa amaitu arte. Bitarteko aro horretan, aldaketa txikiak baino ez dituzte igarriko herritarrek eta negozioek. Merkatu Batasuneko mugimendu askatasunean aldaketa txikiak baino ez direlako izango. Zer gertatuko da herritarrekin? Gauzak ez dira asko aldatuko, dagoeneko Erresuma Batuan bizi diren Europar Batasuneko 3 milioi lagunentzat. Ez da ere Europar Batasunean bizi diren 1 milioi bat britainiarrentzat. Horiek guztiak eta gertuko zenideek, senarremazte, seme-alabek, aitona-amonek, bilobek eta harreman luzeko bikotekideek, orain arteko eskubidei utziko diete bizitzeko, lan egiteko, ikasteko, baita gizarte laguntza, pentsioak edo osasun arreta jasotzeko ere. Transizio epea amaitu aurretik beste aldera bizitzera doan joan direnei ezarriko zaie. Behin transizioa amaituta, Erresuma Batuan bizi diren Europarrek 8 urtez eskatu ahal izango dute Europako Justizia Auzitegiaren babesa. Estatukide bakoitzaren esku izango da beste eremuko herritarra erregistro ofizial batean sartu ala ez erabakitzea. Londresek dagoeneko esan du Europar Batasuneko herritarrek Erresuma Batuan geratzeko eskaera ofizial bat egin beharko dutela. Eta zer gertatuko da desadostasunak sortzen badira transizioan? Europar Batasunetik ataratzeko akordioa Europar Batasunaren legean oinarrituta dago. Ziurtatzeko irteera modu ordenatu batean gertatzen dela. Horrek esan nahi du, azken hitza Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak izango duela, Luxemburgoko auzitegiak. Edonola ere, desadostasun bat sortuaz gero, bi aldeek biltzen dituen batzorde misto batek aztertuko du gaia. Horien artean konponbiderik ez badago, arbitratze independentea eskatu ahal izango dute batek zein besteak. Desadostasunak ez badu loturarik Europar Batasunaren legearekin arbitratzeak izango du azken hitza. Batasunaren legearekin zerikusia badu berriz Luxemburgoko epaitegiak erabakiko du. Ipar Irlanda. Korapilo nagusietako bada Ipar Irlanda Brexitaren notasa korapilatsuan. Aipamen berezia du akordioan ere. Backstop protokoloa deitu diote. Babes neurri bat da 2021ko aurrera transizio akordiorik barik hautsiko balitzere Irlandan muga gogorrik ez egoteko. 1998ko bake akordioa kolokan ez jartzea lehentasuna da bi aldeentzat. Beraz, bermatuta geratuko da pertsonen eta produktuen mugimendu askea Irlanda osoan, eta Ipar Irlandak Europar Batasuneko merkatu batasunean jarraituko luke. Protokoloa indarrean sartu beharko balitz, kontrolak ezarri beharko lirateke Britainia handitik Ipar Irlandara produktuak sartzeko, ziurtatzeko bat egiten dutela Europar Batasuneko irizpideekin. Aduana batasuna. Brexit-zale gogorrenek ez dute nahi aduana mugarik ikusi estatu barruan. Britainia handiaren eta Ipar Irlandaren artean Irlandako itsasoan jarri beharko lirateke aduanak, 2 ur bazterretako portuetan. Hori saihesteko, Erresuma Batu osoa sartuko litzateke Europar Batasunaren aduana batasunean. Eta ez bakarrik Ipar Irlanda. Hartara, Londresek ez du aduanarik jarri behar izango Irlandako itsasoan. Aduana batasunarekin Europar Batasunaren eta Erresuma Batuaren arteko aduanak eta muga zerrak saihestuko dira. Joko zelai argia izateko Europar Batasuneko legedia onartuko du Erresuma Batuak lehiakortasun araudiari, enpleguarenari, ingurumenari eta zerga sistemari dagokienez. Arrantza aduana batasunetik kanpo geratuko da, Erresuma Batuak ziurtatu arte arrantzale Europarrek arrantzatu ahalko dutela haren uretan.
zenbat ordainduko du Erresuma Batuak? Itunak ez duko porurarik aipatzen, baina Erresuma Batuko altxorra kalkulatu du 40.000 edo 45.000 milioi euro izango direla. Horrekin beteko ditu 2014-2020ko aurrekontuko bere ekarpenak. Eskubide osoko kide izango balitz bezala, eta zor daitezkeen gastuak ere bai. Ordainketa gehienek 2025erako bukatuko dira. Baina, badira, 2064 arte luzatuko direnak ere. Europar Batasuneko langileen pentsioak. Diru bat bueltan ere jasoko du Londresek. Europako Banku Zentralaren eta Europako Inbertsioen Bankuaren kapitalei egindako ekarpena zuzen ere. Zer gertatuko da Gibraltarrekin? Ipar Irlandak erakarri du arreta handiena, baina ura ez da Erresuma Batuak Europako Batasunarekin izango duen lurreko muga bakarra. Gibraltarren ere aurrez aurre izango dira Batasuna eta Erresuma Batua. Espainia hegoaldeko koloniaren eta Europar Batasunaren arteko etorkizuneko harremana ere zehaztu gabe utzi du akordioak. Eta Madrilen eta Londresen arteko elkarrizketen ondorioa izango dela aipatzen du. Itunak ahal diren kooperazio mota guztiak ezartzeko eskatu du. Herritarren eskubideak, zerga sistema, tabakoa, diruzuriketaren eta kontrabandoaren aurkako borroka, ingurumena, arrantza eta polizien arteko elkarlana dira lotu beharreko kontuak. Negoziazio horretan Gibraltarren burujabetza eta burujabetza partekatua negoziatzeko asmoa duela azaldu du Espainiako gobernuak ere. Europar armada bat eraikitzea proposatu dabe Macronek eta Merkelek. Eta gai hori bi ikuspegi ezberdinetatik azter daiteke. Alde batetik maila konzeptualean Europa autonomo bat, Europar batasun politika, nolabiteko batasun politika dekon Europa bat, eta nolabiteko autonomia politika dekon Europa, argi dago kontzeptualki beharko luke gutxienez bere burua jabe mantentzeko nolabiteko armada, neurri bateko armada bat. Baina hori maila konzeptualean. Praktikan ze gertatzen da. Bueno, principios armada bat martxan jarratzeko lehenengo oinarriak oinarri politikoak dire. Zorren beste ekonomikoak edo operatiboak baizik eta politikoak. Hau da, zalantzetan egon daiteke ea momentu honetan Europak dekon horrelako proiektu bat martxan jartzeko behar den batasun politiko edo batasun gura osue kulturala. Justo momentu honetan, orain arte lortutako integrazio maila zalantzetan dagoen momentu baten, ez dakit zen punturaino zalantzetan jarra daiteke Europan dagoen behar den kohesioa emozionala, kohesio ideologikoa, horrelako ideia bat martxan jartzeko. Beste gauza bat da, planteatzea armada bat ez Europa osorako, ez Europar Batasun osorako, baizik eta Europar Batasunerako estatu batzuentzat konkretuki. Bestaldetik, bai epe laburrera eta bai epe ertainera
argi esan daiteke Europar armada sendo bat martxan jartzea ezinezkoa dela. Batez be kontutan hartzen badugu, armada bat diseinatzuko orduan, kontutan hartu behar dugu, nor defenditzeko dan, eta nori erasotzeko edo norengandik defenditzeko. Kasu honetan, argite garbi aipatu du, Macronek bera, aipatu ditu balizko etzai moduan, Errusia, Txina eta Estatu Batuak. Hau da, kontutan hartzen badugu, estatu hauek edo espazio hoiek ze nolako indar militarra daukien, pentsatu behar dugu guztiz ezinezkoa dela Europarentzat, horrelako botere militarren aurrean, gutxieneko gaitasuna dekon egitura bat martxan jartzea, behintzat 10 urtetan edo. 10 urte gauza asko behar direlako. Horrelako proiektu bat indarrean jartzeko. Lehenago aipatu dugun, gutxieneko batasun politikoa, gero behar da adostasun kontzeptual handi bat, hori Europako estatu askotan ez da existitzen, batez be hegoaldean armadaren kontzeptuen aurrean dauden nolaiteko etsaitasunak, urruntasunak kontutan hartuta. Bestaletik, alegin ekonomiko garrantzitsu importante bat egin behar da, eta ikusten ari gara zenbat kostatzen ari dan kontzeptu hori mugitzea Europan. Baina, pentsatu behar dugu horrelako gauzak epe ertain eta laburrera dinamizatzea ezinezkoa dela Europar Batasunaren kasuan. Nahikoa da ikustea adibidez, Frantzia edo Alemaniako armadak momentu honetan zelako egoera tamalgarrian dauden. Bai personal edo kide edo soldadu berriak eskuratzeko orduan, bai soldaduen edo personen motivazioaren aldetik, bai ekipamentoaren gabezien aldetik, ekipamentoaren kalitatearen aldetik, gaitasun operatibo, taktiko eta estrategikoaren aldetik, guztiz egoera tamalgarrian daude. Arrazoi guzti horiengatik eta pentsatu behar dugu behintzat epe labur eta ertainera guztiz ezinezkoa dela Europarentzat gutxieneko seriotasuna dekon armada bat martxan jartzea. Bestadetik egia da ere, batez be Errusiaren eredua edo referentzia moduan hartuta, bai esan daitekela epe luzera, handezagun 10 urtera, bai posible dela, teorikoki, armada sendo bat martxan jartzea, ez horrenbeste kuantitatiboki, baizik eta kualitatiboki. Rusiak argi erakutsi dau, behin horretarako behar diren homogeneotasun edo kohesio politikoa egonda, behin rekursoak, gutxieneko rekursoak jarrita, eta behar den motivazioa izan da, baita gaitasun teknologikoa posible dela, modu espezializatuan eta kontutan hartuta eta bilatuta kalitatea eta efizientzia kantitatea neurria baino gehiago, posible dela, hori gutxi gora bera 10 urtetan armada, nolabait respetagarri bat lortzea. Baina momentu honetan, esan dugun moduan, horretarako behar diren oinarriak falta dire. Eta batez ere kontutan hartu behar dugu, funtsezkoa dela, gutxienez biztanleak, herrialde demokratikoetako biztanleak ulertzea, ez bakarrik norengandik defenditu behar garen, baizik eta armada hori noren alde edo nor defenditzeko eratu nahi den. Eta horrek eskatzen dago benetako adostasun demokratikoan edo kontzientzia kohesio demokratikoan bizitzea. Momentu honetan, Europar Batasuna alegintzen bada horrelako proiektu bat martxan jartzen, zalantza handiak egongo lirateke europearrengan ea proiektu hori noren alde gauzatzen dan, ero benetan nor babesteko. Ea Europako biztanleak edo Europar Batasuneko eliteak.
Zalantza horiek onda, hasierako oinarriak falta dira, proiektu hori seriotasunez benetan martxan jartzeko. Ongizate estatuaren krisia. Ongizate estatua zein punturaino dagoen krisian zalantzetan jarraiteke. Edonola ere, mendebaldeko Europa osoan indarrean jarraitzen duten ongizate estatuaren gizarte eskubide eta oinarrizko prestazioak. Hori dela eta, oraingo egoera krisiaren kontzeptuaren bidez azaltzea ez da oso irizpide zehatza. Hala ere, gaia da 80 urtetatik dagoela ongizate estatua etengabeko eraso baten menpean. Thatcher eta Reaganen gobernuetatik aurrera. Hori bai, estatu eta egoera ezberdinetan eta ikuspuntu ezberdinen arabera. 80etako hamarkadan Erresuma Batuan ongizate estatua zalantzetan jartzen hasten zen bitartean, atzetik diktadura kontserbaratzaileetatik atera berri ziren herrialdeetan, Espainia eta Portugal bezala, berrindartu egiten zen ongizate estatua bera. Europa osoan ia 80 urteetako hamarkadan izan zen gehien bat Europako ongizate estatua edo Europako gizarte eredua etengabeko eraso egituratuaren hasiera. Ordutik aurrera, 30 urte dira etengabeko eraso mediatiko baten azpian gaudela. Zergak, gastu soziala oro har, osasun gastua, pentsioak, sindikaldintza, iaia gizarte eskubide guztiak jarri dira zalantzetan eta hainbat arlotan etengabeko murrizketa prozesuan sartuta ibili gara. Gero eta murrizketa gehiago, baina hala ere 30 urte igaro eta ez du ematen ongizate estatuaren oinarriak zalantzetan jartzeko gai izan direnik murrizketa horiek. Hartutako neurriak kontraesankorrak izan dira ere zenbaitetan, eskubide murrizketekin kasu batzuetan eta zabaltzearekin besteetan. Egia da ere oro har, ongizate estatua osatzen duten babes maila eta gizarte eskubideen murrizpena astiro joan dela, baina etengabean izan dela. Hala eta guztiz, gure hedabideen mezua kontuan hartu ezkero, etengabea izango litzateke alarma egoeraren sentsazioa. Gure pentsioak eutsi-ezinak dira, gure osasun zerbitzuak eutsi-ezinak dira, gure gizartea gastu eutsi-ezina da, gure zerga maila eutsi-ezina da. Itxuraz, krisian egon beharko litzateke oraindik ongizate estatua. Azken 30 urteetan nolabait egon den moduan. Alarma egoera etengabe horrek berez gizarte murrizketa berriak errazten ditu. Beti ere, sistemaren eutxigarretasunerako nahitaezkoak direlako. Gizarte gastuaren kontzeptu batzuk edo beste batzuen eutxiezintasunari buruzko baieztapen jarraitu horrek oso gutxitan oinarritzen dira zenbakiekin edo alderatutako azterketekin. Gehienetan, oinarri gutxiko mezu mediatikoetan etengabeko bombardaketan baino ez dira oinarritzen. Hala ere, ongizate estatuaren oraingo egoera mantendu murriztu ala sakondu behar den argitzeko, oinarrizko bi irizpide hartu beharko genuke kontuan batez ere. Beste lurraldegiko alderatutako egoeraren kuantifikazioa alde batetik eta bestetik gastu maila bakoitzak jarduera ekonomikoan izan dezakeen eragina.
Gizarte gastua handiegia izatearen funtsezko arriskua bere ondoriozko zergen zama handiegia bihurtzea izan daiteke. Zama horren ondorioz, jarduera ekonomikoaren geldotze edo ahultzea etor daiteke, inbertsioen errentargarritasun ezagatik batez ere. Modu zehatzagoan, gizarte gastuaren mailari buruzko azterketak eta maila hori handiegia den ala ez argitu nahi dutenek, benetan serioak izan behar badute ondoko 5 aldagaiok hartu beharko dituzte kontuen batez ere. Lehena da beste herrialdeen gizarte gastu mailarekiko alderaketa. Beste bada, beste herrialdeen zerga zamarekiko alderaketa. Gizarte segurantzaren kotizazioa kontuen harturik. Beste bat, enpresen etekin tasak. Bestea, enpresen inbertsioaren bilakaera eta azkenik ekonomiaren hazkundearen bilakaera. Beste herrialdeen gizarte gastuaren aldagai kuantitatiboekiko alderaketa ziurrazko alderaturiko erreferentziarik zuzenena da. Hala ere, gizarte gastu handiagoa konpentsatua izan daiteke aurrekontu publikoan barne, beste gaietan dagoen gastu txikiagoarekin. Adibidez, zorraren zama edo gastu militarra. Horrela balitz, beste gauza bat hartu beharko genuke kontuan. Gizarte gastu horren ondorioz, ea zer punturaino gure hiritarrak eta batez ere gure enpresak zergen aldetik jasaten duten zama handiegia den ala ez beste lurraldeekin alderatuta. Baina zergen zama handiagoa ekonomiaren efizientzia bateragarria den neurrian, gizarte gastuak ez du zergatik kezkagarria izan behar. Batez ere, enpresen gaindikin tasak inbertsio produktiboaren bilakaera eta ekonomiaren hazkundea hartzen baditugu kontuan. Etorkizunera begirako aurreikuspenak. Garai kritikoetan dago Mendebaldea, eta Mendebaldearekin batera ongizate estatua, eta bertan kontuan hartzen ditugu gizarte eta ekonomia arloetako eskubideak. Ikusi dugunez, 80etatik herrialde batzuetan eta 80etatik besteetan, etengabeko erasoaren menpean bizi da ongizate estatuko Europako gizarte eredua delakoa. Eta hala ere indartsu dirau bere oinarrietan. Hala ere, etengabea da oraindik aditu eta komunikabideen aldetiko jasarpena ongizate estatuaren aurka. Egoera horren aurrean, etorkizunera begira zer gerta daitekeen dagakoa jakina. Gizarte eskubideen aurkako erasoak jarraitu behar duen, ongizate estatua jarraitu behar duen, ala ez. Mendebaldeko Europan gizarte eta ekonomia arloetako eskubideen etorkizunaz azaldu daitezkeen hipotesi ezberdinak arakatzen ahalegintzeko abiapuntu gisa gizarte eskubideak eta garapen ekonomikoaren arteko harremana hartu behar dugu kontuan. Eta modu zehatzagoan gizarte eskubideak alde batetik eta bestetik garapen ekonomikoa bera, garapen eredua eta eredu soziopolitikoa. Europaren etorkizun ekonomikoari buruzko zalantzak handiak dira. Hazkunde maila berreskuratu da azken urte hauetan, baina horren egiturazko oinarriek ez dute batere sendoak ematen. 2007an krisia lehertaraztearen arrazoia izan zen zorpetzen mailak bere horretan dirau. Bai eta moneta edapenarekiko mendekotasuna ere. Kontsumo eta esportazioetan oinarritu
inbertituta hasten ari da Europa itxuraz, baina inbertsio tasak baxuak dira oraindik. Azken 40 urteetan Europaren bilakaera ekonomikoak azaltzen dituen sakoneko arazo eta zalantzen aurrean gaude hemen ere. Normalizatutako etengabeko hazkunde joera berreskuratzeko gai izango garen ala ez, azken finean, hau da, bide artifizialetatik lortu ez den hazkunde bidea. Bide artifizialtzat harturik adibidez lansarien kostuen derrigortutako murrizketan gainzorpetzearen bitartez kontsumoa mantentzen den bitartean. Edo lan kostuak artifizialki murriztea jaiotze tasan ondoratzearen truke edo soldaten igoerak geldiaraztea milioika etorkin esplotatzearen truke. Azken lau hamarkadetan gertatutakoa kontuan hartzen badugu, lehengo hipotesia izango litzateke jakina. Orain arte gertatukotakoaren jarraipenarena. Ekonomiaren aldetik bideragarria izan ezkero, soldata baxuak eta gainzorpetzean oinarrituko luke Europak berriro ere hemendik aurrerako hazkundea. Baina zalantza handiak egon daitezke ibilbide horretarako. Batez ere egiturazko gainzorpetzea murrizteko gai izan ez garelako. Kontuan hartu behar dugu gainzorpetzeak berak ez du hazkundea elikatzen, zorpetzea, handiagotzeak baizik. Oraingo zorpetzen mailak are gehiago eta modu nabarian igotzea gero eta estrategia arriskutsuagoa izango litzateke, eta oso epe laburrekoa. Epe hartaineko beste finantza krisia ekarriko luke nahita ez estrategia horrek. Testuinguru horretan lansarien etengabeko gelditzea izango litzateke balizko beste estrategia bat. Etorkinen uholde masiboetan oinarrituta batez ere, enpresa handien gaindikinak berreskuratzeko asmoz. Baina horrek eskatuko luke azpikontsumoa gainditzeko bide berri bat aurkitzea, zorpetzetik apartekoa. Esportazioen ohiko edapena ez bada gertatzen, ez da batere erraza izango. Edonola ere, Europako estrategia ekonomikoan jarraikortasuneko bide horrek nolabaiteko jarraikortasuna ekarriko lieke ongizate estatuarekiko politikei ere. Azken hamarkadetan gertatu den moduan, ongizate estatua zalantzetan jartzen jarraituko genuke. Esparru mediatiko eta politikoetan. Eta bestaldetik gizarte eskubide ezberdinen prestazio mailak etengabe jaisten jarraituko genuke ere. Gizarte eskubideen murrizketa arinekin enpresen gaindikinak mantentzea zaila izan ezkero, gizarte prestazioen murrizketa larrien bidearen aldeko joera sendotzea izango litzateke jakina testuinguru horren arrisku nabaria. Horrek ekarriko luke behar bada gobernu autoritarioak Europa osoan ez hartzea. Hala eta guztiz, itxura guztien arabera 70-etako hamarkadetatik aurrera Europak bizi izan duen eredu hori gero eta agortuagoa dirudiena bere amaierara heltzen ari da. Batez ere arrazoi geopolitikoengatik. Herrialde gorakorren indarra gero eta handiagoa izanik, Asiaren sendotze ekonomikoagatik eta Estatu Batuen indar geopolitikoa galtzeagatik ere mundu berri bat sortuko da, edo honezkero sortzen ari da. Mundu berri horretan erreferentzia politiko eta sozioekonomikoak goitik behera aldatzera doaz. Eta oso testuinguru ezberdin batean aurrean kokatuko dira Europako gizarteak. Horren ondorioz, bide ezberdinetatik eragin dezake testuinguru berri horrek Europan. Edonola ere, gizarte eskubideak eta ongizate estatuaren inguruan azken hamarkadetan jarraitutako estrategietan funtsezko eraldaketak etorriko lirateke ziur asko. Ikusiko dugunez, bide horietako batzuen arabera, gerraostetik 70. hamarkada arte Europako garapena oinarritu zuen testuinguruaren antzeko egoeran egon gaitezke berriro ere.
Mendebaldeko garapen ereduaren bideragarritasuna zalantzetan jartzen danean. Eta eredu berri bat diseinatu eta martxan jartzearen beharra azpimarratzen danean, horren aurkako joera nabari batzuk agertzen dira segituan. Arrazoi diferentegatik, baina badago arrazoi kontzeptual bat interesantikoa dela, eta azterketa ekonomikotik abiatzen dela, argi esateko ez dala bideragarria, ez dala posible eredu ekonomiko ezberdin bat. Batez be, enpresen errentagarritasuna modu baten zein bestean ez duelako ematen nahiko beste funtsesko alternatibak oinarritzeko. Kontutan har dezagun, pentsatzen badugu, printzipioz orain arte gertatu dana ez dala sostengarria, batez be egon garelako elikatzen enpresen etekinak alde batetik eta oro har gure bizitza maila bestetik, egon gara elikatzen alde batetik sorpetzean eta beste batetik familia edo familia unitate produktibo bezala duen funtzioaren gain esplotazioa gain guztiapenean, hori ez dala sostengarria, gain sorpetzea alde batetik ordaindu behar dalako momentuen baten, eta hori etengabe ezin da hasten jarraitu, eta bestatik unitate familiarraren esplotazio horrek bizitza laburra dekolako, azkenian belaunaldiak jaiotze tasa ondoratzen dalako, eta denok dakigu hemendik gutxira zer gertatu behar dan Europa eta oro har mendebalde osoan. Beraz, badakigu eredu hori ez dela sustengarria, baina hainbat adituk uste dabe ez dagola, ezin da egon beste eredurik. Zergatik, esan dugun moduan alde batetik, aditu marxista batzuk, ez denak, baina aditu marxista batzuk, esaten dabe hori dela, daukogun maila teknologikoaren arazo bat, daukogun maila teknologiko eta oraingo gure egitura produktiboarekin, enpresek ez da bela eukiko, inbertitzen jarraitzeko behar duten pizgarria, etekinak hasten bagara murrizten, nolabait soldatak modu proporzionali igotzen, eta etengabeko sorpetze hori nolabait murriztuz. Eta bestaetik, hasten bagara, lan orduak murrizten, familia eredua sostengarria izateko nolabait. Teoria horiek marxista batzuk defenditzen dabe, eta bestaetik baita ere teoriko liberal batzuk edo asko. Horiek defenditzen dabe eredu soziala, Europaren betiko eredu sozial, eredu sozioekonomiko ez dala mantengarria, ez dala eutxigarria, eta ez da eutxigarria hain zuzen enpresen etekinak ez dabelako ematen behar beste hori mantentzeko. Eta hori aipatu dugun kontestuan, eredu azken 40 urtetan gertatu dana kontutan hartuta. Teoria horiek egia esan ezkero, hormaren aurka topatuko ginak irten biderik gabe. Alde batetik eredua ez dela sostengarria epe ertainera, baina bestetik ez dago beste eredurik. Hala ere hori esan behar da hori ez dela aditu gehienen iritzia. Bai eskerra eta eskuman aditu gehienek uste dabe egitura produktibo bakoitzean, oraingo egitura produktiboen ere, posible dela, bideragarria dela, eredu ekonomiko, eredu sozioekonomiko garapen eredu ezberdinak egotia. Eta garapen eredu ezberdin hoien barne topatu beharko genduke nolabait oraingo erronkei aurre egiteko aukerak eta eredu sostengarri bat martxan jartzeko, eta gogora dezagun eredu sostengarri hoien oinarriak zeintzuk dire. Alde batetik, soldatak eta etekinak, soldatak eta produktibitatea paraleloan hasi behar dire, modu paraleloan,
eta proporzionalki, eta horren ondorioz beharrezkoa ez izateko etengabeko gain sorpetzea handiagotzen joatia, eta bestetik biologikoki sostengarria den eredu bat oinarritzeko. Hau da, denpora aizialdiaren kudeaketa razonable baten bitartez posible egiteko, bideragarria egiteko, aldi berean familiaren soldatapeko lan karga eta bestetik etxeko lanak eta umeak izatea eta hastia eta bar. Bi oinarri horiek izango lirateke derrigorrez abiapuntuak, beharrezko abiapuntuak eredu garapen, eredu berri hori martxan jartzeko. Eta hori da, hain zuzen momentu honetan, bai Estatu Batuak eta bai Europaren funtsezko erronka. Beste arrazoi importante bat defenditzeko momentu honetan posible dela eredu alternatibo bat, dena batez ere herrialde emergenteak. Ebagun, Rusia, Txina, eta bar, eredu ekonomiko, eredu ideologiko ezberdinetatik abiatuta, baina argi erakusten ari dira guztizei bideragarria dela horrelako eredu bat alternatibo bat martxan jartzea. Kontutan hartu behar dugu bai, eredu alternatiboen bideragarritasuna esantxetan jartzen dabenak, zer esaten ari dira, batez ere, enpresa pribatuen ereduaren bideragarritasun falta beste kontestu baten. Hori egia izan eskero, kokatuko inake, behintzat, enpresa pribatuaren funtzioa berraztertzeko beharrarena aurrean, edo batez ere, enpresa pribatua eta publikoaren funtzioak nolabait orekatzeko beharraren aurrean. Eta hori da, neurri handi batean, hain zuzen, herrialde emergenteak egiten ari dira. Txina, Rusia, India, eta bar, oso modu eraginkorrean kudeatzen ari dira aldi berean, ekimen pribatuek eta ekimen publikoa nolabait garapen sendoak eta egonkorrak sustengatzeko. Eta hori da izan beharko litzateke funtsezko referentzia bat alde batetik esan dugunez. Dugun moduan pentsatzeko posible dela eredu alternatibo horiek mantentzeko eta eredu alternatibo horiek eraikitzea eta bestaletik eredu alternatibo horiek eraikitzeko orduan ziur aski ekimen publiko eta pribatuaren arteko oreka oinarri funtsezko bat izan behar dela. Herrialde gorakorren gorabidean direnen erronka. Herrialde gorakorrak, Txina batez ere, une honetan mendebaldeak duen erronkari garrantzitsuena dira, lehia ekonomikoaren ikuspegitik. Hasiera batean, merkatuaren esparruan kokatzen da erronka hori, kostu txikiko baina gero eta lehiakorragoak diren ekoizpen eta zerbitzuen bitartez. Baina herrialde gorakorren benetako erronka estrategikoa asko zaratago doa. Txina, Errusia eta beste herrialde gorakorrek
gero eta indar ekonomiko, politiko eta militar handiagoa dute. Eta estatu batuek izan duten monopolio hegemonikoa galtzen ari dira eta estrategikoki atzeraka doaz, etengabe. Azkar, oso azkar, aldatzen ari da mundu mailako testuinguru geopolitikoa. Gogora dezagun, zein izan zen idazle batzuen ustez ongizate estatua mendebaldeko Europan ezartzearen benetako helburua. Sobietar Batasunaren eta herrialde komunisten lehia politikoaren mehatxuari aurre egitea, gizarte eta ekonomia aldetiko eskubideen esparruan. Zalantzatan jar daitekeen tesia da, baina argi uzten du testuinguru geopolitikoak duen garrantzia lurralde baten eredu sozioekonomikoa bideratzeko orduan. Edonola ere, nahitaezko kontua da beste herrialde eta erregioen testuinguru sozioekonomikoa kopiatzeko edo erreferentzia gisa hartzeko joera batez ere arrazoi politiko edo ekonomikoengatik gurekin lehian ari badira modu eraginkorrean. Orain arte, herrialde gorakorrekiko lehia funtsezko tresna izan da mendebaldeko hainbat sektoretan lansaria gelditzeko edo murrizteko. Hala ere oso azkar aldatzen ari da testuinguru hori. Txinak berak gero eta gehiago kanpoko kontsumoa, esportazioak moteldu behar dela onartu eta barne kontsumoa sustatu behar du, bizi mailaren igoeraren bitartez. Lansari basuen arabera gurekin lehian aritzen diren herrialdeen testuingurua gero eta gehiago eta oso azkar urrunduz joan da dinamika horren ondorioz. Eta zeharo ezberdina den beste testuinguru batean kokatzen gaitu aldaketa horrek. Herrialde gorakorrak gero eta gehiago indar produktibo eta teknologikoaren arabera eta politika publikoen efizientziaren arabera ari direlako gurekiko lehian. Herrialde gorakorren testuinguru sozioekonomikoa etorkizunerako baliozko joeren erreferentzia bada, jakina. Hurrengo urteetan Europak oso kontuan hartuko dituela, baina hortik ondorio zehatzak edo argiak ateratzea ez da batere erraza une honetan. Jarduera ekonomikoa sustatzeko ekimen publiko berrindartzera derrigortuta egon daiteke Europa eta hori izan daiteke aipatutako testuinguru berriaren lehenengo ondorio bat. Ekimen publikoa funtsezkoa izan zen Europan ongizate estatua hedatu zen hamarkadetan hain zuzen. Eta ongizate estatuarekin batera, gero eta gehiago jarri zen zalantzan 80-90ko hamarkadetatik aurrera. Finantza sektorea kontrolpean dute herrialde gorakorrek. Sektore publiko indartsua dute ere, enpresa estrategikoak kontrolpean edo zorrotz zainduak daude. Eta enpresa guztien testuinguru eta jarduera ere zorrotz zaintzen dituzte. Faktore horien epe ertain eta luzeko lehiarako abantailak gero eta nabariagoak bihurtzen ari dira. Testuinguru berri horrekin batera, eredu ekonomiko neoliberalak hazkunde iraunkorra lortzeko izaten ari den zailtasunak hartu behar ditugu kontuan. Oso erraz gera diteke Europaren erreakzioaren ondorioz ekonomian sustatu beharreko eskuhartze publikorako eredu berriak berpiztea. Bai eta ekimen publiko eta pribatuaren arteko oreka gerraostean horren arrakastatsua izan zena nolabait berreskuratzea ere. Hori dena herrialde gorakorren lehiarako abantaila horreri erantzuna nolabait emateko behintzat. Zailagoa da testuinguru berria eta herrialde gorakorrekiko harreman berriaren eragin zuzena aurrikustea ongizate estatua izendatzen dugun gizarte eskubide multzoaren ikuspegitik. Gizarte eskubideak sustatzeko edo berregiteko prozesuan daude herrialde gorakorrak. Azpiegituratarako egitura ekonomikoetatik abiatzen direlako. Txina edo India bezala edo Errusian gertatzen den moduan. Ongizate estatuaren egitura guztiz ondatu zelako 80ko hamarkadan. Prozesu horien abiadurak asko zailtzen du herrialde gorakorren gizarte eskubideen ereduen etorkizuneko egoerari buruzko iragarpenak egitea. Eta jakina asko zailagoa da eredu horiek Europan izango duten eragina iragartzea. Hala ere, bai aurreratu dezakegu herrialde gorakorren bultzakadak zeharkako eragin handia izango duela ongizate estatuan mundu mailako lehia geopolitikaren ondorioz.
Mendebaldeko hiritarrek gure sisteman dugun konfiantza gero eta gehiago ahulduko du herrialde gorakorren bultzakadak. Gertaera hori berez Europako eliteak bultzatuko ditu herrialde gorakorrekiko lehia politikoa indartzera. Eta zehatzago hiritarren atxikipena ziurtatzeko beharrezkoak diren neurriak ezartzera ere. Testuinguru horrek ziur asko gero eta zailago egingo du ongizate estatuaren eskubidea are gehiago murriztea orain arte gertatu den moduan. Neoliberalismoaren azken 3 hamarkaden dinamika arazo handirik gabe onartu dute gure hiritarrek. Batez ere pentsatu dutelako gure sistemak ez duela ordezko alternatibarik. Eta egiaz oposizio politikoan dauden indarrek ere ez zutela benetan zalantzetan jartzen gertatzen ari zena. Oso azkar alda daiteke hori guztia epe ertainera eta ziur asko aldatzen ari da honezkero. Irratia eta balio demokratikoak. Programazio eredua. Programazio ereduaren kasuan aldaketa nagusia interneten modu antolatuan produzitutako eduki guztiak gestionatzetik dator. Eredu honek bide ematen die irratia entzun bakoitzari egokitutako eskaintza bat emateko. Bakoitzaren eskaretara egokituta. Irrati generalistaren kasuan, zuzeneko eta kanal bakarreko emisio batek baimentzen ez du zuen bezala, gaur egun posible da irrati individualago bat egitea, ez lineala eta entzulearen interes eta beharretara egokitutakoa. Aurrera begirako erronka nagusia eduki originalak eta barne produkziokoak egitea da. Dena den, nabari dira zenbait aldaketa irratiko edukitik internetekora. Irratiko programazioa osatzen duten 24 orduko audioak beste antolaketa bat hartzen du sarean. Programek ere garrantzia handiagoa hartzen dute interneten irratian, baino leku berezitu bat eduki ohi dute. Horrela, irratia antolatzeko eredu klasikoa aldatu egiten da, lineala ordukako antolaketa edukitzeari uzten dio, gainera entzulea fidelizatzeko zenbait erraminta eskatzen ditu. Ordutegiei lortu gabeko edukiak edo sindikatzeko aukera. Eta, zer esanez, eduki hori sare sozialetan zabaltzeko abagunea. Abagune oso ona, ez soilik eduki elkarbanatzeko, baizik eta edapen handiagoa lortu eta ikusgarritasun gehiago lortzeko. Finean, aro digitalak irratiari eskaintzen diona zuzeneko audio lineal bat izatetik entzulen interesakoa izango den eduki pertsonalizatu bat izatera pasatzea da.
irratia eta balio demokratikoa, produkzio eredua. Irrati generalista bapatekotasunarekin egiten dute lan nagusiki. Hori da, irratiaren plusik garrantzitsuena. Gertatzen ari dena kontatzeko daukan askartasuna. Ziurrazki, irratia bera da horretarako formaturik aproposena. Bestalde, denbora bera da ereduak antolatzen dituen irizpidea. Ordubeteroko albistegiak antolatzen dute programazioa, eta tartean albistegia, magazineak eta gainerako programa kombinatzen ditu. Interneten ez da halakorik gertatzen. Ordutegiak ez du baldintzatzen programazioa. Horren ordez, saioek edo saio horietako pasartek hartzen dute garrantzia, eta horiek dira interneten kontsumitzen direnak. Produkzioarekin lotutako beste elementu bat informazioa eta gainerako edukiaren arteko ezberdintasuna da. Irrati kate gehienen interneteko plataforman albiste bakoitza dago garatuta eta bide zabaltzen dio irratian emitutako audioari. Irratiko saioen kasuan berriz, eurek dute protagonismo osoa. Nola ez, interneterako ere lan egin beharrak erredakzioko egitura aldatu du. Honela, lana edukiaren arabera antolatzen da eta bazterrean geratu da atalka lana egitea. Berreskuratzen ari alda euskal ekonomia? Bueno, hasteko esan behar dugu baietz. Argi da garbu, berreskuratu aditza erabili eskero, erantzuna baiezkoa izan behar dela. Alde batetik daukogu askundearen konzeptua. Argi dago azken urteetan berriro euskal ekonomia hasten hasi dela. Eta oso modu nabarmenean, orekatuan, eta bar. Horren ondorioz, bai barne produkto gordina, etengabe, hasten ari da, 3-4 urtetan, eta langabezi tasak etengabe jeisten. Baina, azken 3-4 ibilbide hori, kontrastatu behar dugu oroar krisialdian zehar gertatutakoarekin. Eta hor ikusten dugu argi eta garbi ondino asko falta zaigula berreskuratzeko krisian zehar galdu genduna. Hori variable edo aldagai ezberdinetan igertzen da, baina barne produktu gordinean galdu dugu parte bat, beste parte bat berreskuratu, langabezian ondino 10% inguruan gaude, batez be, barne produktu gordinaren aldetik, igual funtsezkoa den referentzia kontutan hartuta, zurazki biztanleko errenta mailaren bilakaera kontutan hartzen badugu, argi ikusten dugu, orain berreskuratu dugula gauza bere gertatzen da, erkidego autonomoan eta Nafarroan, gutxi gora bera berreskuratu dugula azken 4 urtetan 3-4 punto, Europa ekiko erreferentzian, eta aurreko urtetan, 2007-tik 2014-15-era, 13-14 punto segun zalan neurtzen dugu, 13 eta 16 puntoren artean galduta geneukan Europarekiko referentzia. Hau da, labur esan da. Lehenago, krisia gogorra izan da,
baina gure kasuan izan da Europan baino gogorragoa. Askoz gehiago jasan ditugula krisialdiaren erakinak. Bestaldetik, azken 3 urtetan berreskuratzen ari gara, baina ez bakarrik hori berreskuratzen ari gara, Europa baino hobe. Eta baina oroar, urte guzti hauek kontutan hartuta, galdu dugu 12 puntu Europarekiko konparazioan, alderaketan. Eta ez dugu ahaztu behar, kopuru hauek oso garrantzi handikoak dire. Azkenean, krisi aurreko 30 urtetan, etengabe joan ginen, lehenago Europararen mailara hurbiltzen, Europaren maila gainditzen, eta etengabe posizio hobetzen Europaren bataz bestekoen aurrean, eta azken 10 urtetan, alderantziz, oroar galdu dugu, oraingoz galdu dugu, 12 punto. Hori bai erkidego autonoan eta bai Nafarroan. Hori garrantzi handikoa da kontutan hartzea, ikusteko, zen punturaino, Euskal Herria berreskuratzen ari da, baina berreskuratzen hasi dela, hobeto esan da. Ondino asko falta zaigu, nolabait gure burua kokatzeko, krisialdiaren hasieran geneukan nolabait lekuan. Bestadetik oso gauza nabaria da, zein punturaino, prozesu guzti honetan, jarraitzen ari gara Espainiaren ekonomiaren dinamika. Argi dago, Espainiaren merkatorekiko menpekotasuna edo harreman oso handia dela gure kasuan, euskal ekonomiaren kasuan, eta hori arrazoi logikoa izango litzateke, gure ekonomiaren ibilbidean nolabait baldintzatzeko. Baina oso deigarria da, zein punturaino, lotura hori, menpekotasun hori, ia eunekoa dala, azken urtetako ibilbidean. Hori azaltzeko pentsatu behar dugu, kontutan hartzen badugu, printzipioz, gure salmenten eren bat, baino ez doia zala Espainiako merkatura, gutxi gora bera eren bat saltzen da Euskal Herrian bertan, beste eren bat esportazioa doia, eta eren bat doia Espainiako merkatura, eta beraz beste faktore batzuk egon behar dire azaltzeko menpekotasun orokor hori. Ziurazki kasu honetan, alde batetik, enplegua eta soldatak izan dire gai klabea, gai funtseskoa menpekotasun hori ulertzeko. Bai langabezi tasaren jaitziera eta bestaetik lan erreformaren ondorioz, eta lan erreformaren ondorioz bai Espainian eta bai Euskal Herriaren kasuan soldaten gainean eukidaben oihartzuna ulertzeko. Oroar faktori horiek azaltzen da ziurazko, printzipioz, salmenten arabera euki beharko genduen menpekotasuna, baino askoz menpekotasuna handia eukitzeko, behintzat 10 urte hauen ibilbidean. Tokiko garapena eta gobernantza.
Tokiko garapen ekonomikorako politikaren esparruan gobernantzaren kontzeptua indartu sartu da gurean ere. Lurralde gobernantza edo toki gobernantza deitura hartu du bizi dugun errealitatea aldakorrean tokiko garapenerako gestio politikoa ulertzeko modu berrituak. Tokiko gobernantzaren oinarri nagusietako bat honako hau da. Errealitate are eta konplexuagoetan guztionak diren arazoei aurre egiteko politika publiko eraginkorrak eta arrakastatsuak nahi ditugu. Horiek ezin direla unitate politiko-administratibo bakar baten esku egon, ez lan arloari dagokionez, ez eta konpetentzia esparru mailari dagokionez ere. Aurre egin behar diogun arazoen edota erantzun behar ditugun behar izanen izaera anitzak administrazioko arlo eta maila askoren esku hartzea eskatzen du eta tokiko garapena ez da salbuespen bat. Zeharkakotasun hori onartzea funtsezkoa da administrazioaren goitiberako eredu tradizionala gainditu behar dela ulertzeko. Honezkero badakigu eredu horrek ez duela funtzionatzen. Ez dago zentro orojakitunik diseinu eta planifikazio orokorrak bere gain har dezakeenik gainerako erakunde, eragile eta bitartekoen ikuspegia aintzat hartu gabe. Esku hartu nahi den errealitatearen gaineko ezagutza bera eragile eta aktore ezberdinen artean eraikitzen delako eta txosten tekniko sofistikatuenek ere ez luketelako ezagutza hori ordezkatuko. Bestalde, eta hau bigarren oinarri bat izango litzateke, ongizate gizartearen krisiak ondorio zuzenak izan ditu tokiko garapenean. Gizarte beharrak zein erronkak hasten jarraitu duten arren, alegia gastu publikoa goranzko joera izan duen arren baliabide publikoak urritu egin dira. Eta ondorioz, ezintasun ekonomiko horretatik politika publikoetan eragile pribatuak mobilizatzera iritsi gara. Hori guztia horrela izan da, espazio publikoa beste modu batera ohitzuratzeko balio dezake gobernantzaren kategoriak. Baina, gobernantza eredu eraginkor baten aldaketa nabarmenak eskatzen ditu maila askotan. Kultura politiko berri bat aldarrikatzen du espazio publikoan kokatzeko eta jokatzeko beste jarrera bat. Administrazioaren erreforma ere ezinbestean eskatzen du. Lidergo eredu berriak sustatzea ere ekar dezake. Eta oinarri eta tresna normatiboak egokitu beharko dira eragileen artean eta bereziki administrazio publikoetako maila eta arlo ezberdinen arteko elkarlana eta koordinazioa erraztu dadin. Eragile publiko eta pribatuen arteko harremantza eredu berria eskatzen du interes gatazkak eta ikuspegi kontrajarriak kudeatzeko tresna egokiak eraiki beharko dira. Horrela ikusita, tokiko garapenaren erabakimen esparruaren demokratizazioan sakontzeko aukera paregabea eskaini dezake tokiko gobernantza. Demokrazia gehiago aitatzen dugunean, zera da gogoan duguna, parte hartzea, gardentasuna eta deszentralizazioa. Eginkizuna beraz, ez da txikia. Tokiko garapena eta gobernantzaz jarraitzeko. Gobernantza sistema soziopolitikoaren ezaugarrietako bat da, sistema soziopolitikoaren gobernantza eredua eraginkorra izango bada, unean uneko arazoei aurre egiteko gaitasuna izango du.
Gobernantza ekintza kolektiboaren antolaketari dagokio, interes orokorreko gaiei buruz erabakiak hartzeari eta erabakiak hartzeko prozesuari erreparatzen dio. Baina gobernantza ez da politika publikoak modu eraginkorragoan kudeatzeko teknika soil bat. Gobernantza eraikitzeko prozesuan dimentsio politikoa oso garrantzizkoa da. Gobernantza eraikitzea guztion zeregina baita. Europako gobernantzaren liburu zuriaren arabera gobernantza onak 5 printzipioetan oinarritu behar ditu. Irekiera, erabakiak gardentasunez hartu eta komunikatzea. Parte hartzea. Herritarrak erakartzea politiken diseinuan eta aplikazioan gehiago inplika daitezen. Erantzunkizuna. Agente bakoitzak berari dagozkion erantzukizunak hartzea. Eraginkortasuna. Erabakiak eskala eta momentu egokian hartzea bilatu nahi diren emaitzak lor daitezen. Koherentzia, Europako politikan aniztasunaren eta konplexutasunaren baitan. Tokiko garapenaren gobernantzan beharrezkoa izan ohi da maila ezberdinetako erakundeen arteko elkarrekintza eta baita eragile publiko eta pribatuen arteko lankidetza ere. Erakunde publikoak funtzio nuklearra izan dezakete, baina ulertu behar dute gainerako eragileek ere agente aktibo eta erantzule direla beraien eragin esparruan. Eta gainerako eragileak ere beren burua gobernantza sistemaren baitan ikusi behar dute eta ez kanpoan. Arlo sozioekonomikoan integrazio handiagoa bultzatuko duen prozesua ahalbideratu behar dute. Eragile eta erakundeen arteko saretze koordinatuago baten bitartez. Baina bitartekoetan, nolakotasunean ez ezik, ekintza kolektiboaren emaitzetan ere aldaketa nabarmena ekarri behar du. Zentzu horretan, gobernantza ona identifika genezake. Demokrazia gehiagorekin erabakiak hartzeko prozesu demokratikoagoak, irekiagoak eta parte hartzaileagoak antzeman daitezke eta herritarrek hala sentitzen dute. Izan ere, herritarrak gehiago parte hartzen dute eta inplikatuago sentitzen dira erabakite prozesuekin. Ingelesezko input legitimacy delakoaren eta kontrol publikoarekin bat egiten du. Beste bat, segurtasun juridikoarekin. Erabakitze prozesuak irekiagoak eta pluralagoak izanagatik erakunde publikoak ez dira ahulagoak bilakatzen. Erakunde publikoek egonkortasuna eta segurtasuna bermatzen jarraitzen dute, marko instituzional eta politiko fidagarria delako. Are gehiago, gobernuen kolore politikoaren gainetik interes orokorraren aldian aldiko ordezkapenak indar handiagoa eskura dezake. Eta hirugarren bat, eraginkortasunarekin. Estatua interes publikoaren egituraketa gisa present dago indarra eta eraginkortasuna adierazten ditu. Ingelesezko output legitimacy delakoarekin bat egiten du, herritarren beharren asetze mailarekin neurtzen da hau. Egiturazko desoreka nabarien aurrean aurkitzen da mendebaldeko ekonomia. Eta aurrera begira argi dago, teorian aditu guztiek uste dutela, desoreka horiek zuzendu behar direla. Baina krisialdien zehar, teorian, krisiari aurre egiteko politiken helburua desoreka horiek zuzentzea edo ezabatzea izanik, praktikan hori ez da gertatu. Eta hartu diren neurriak
batez ere, egon dira zuzenduta, finantza sistema batez ere, ez lehertzea. Egoera hori kontutan hartuta, eta aurrera begira egoera proiektatuta, zer gerten, desoreka horiek gainditzeko orduan, hiru estrategia ezberdin planteatzen dire. Estrategia horiek nolabait lau hurbiltzeko eta izen bat ipintzeko, esan leke lehenengoa izango litzakela zuzenketa progresiboarena, bigarrena berregituraketa, eta hirugarrena, naiz eta harrigarria izan, sistemaren edo desoreka horien leherketa bera izango litzake. Gero zuzenketa progresiboak, neurri handi batean da orain arte jarraitu dan estrategia, planteatuko luke irten bidea izan behar dela, neurri batzuk edo beste batzuk hartuta, gutxieneko askunde tasa bat eskuratu, baina hainbeste urtetan jarraituta, eta progresiboki gain sorpetzea eta sistema finanzieroen desorekak gainditzen juteko. Sorpetze maila jaisteko, normalizatzeko, eta bar. Orain arte esan dugunez ez da lortu. Orain arte ez da lortu, eta, egia esan, ez da bat erraza aurrera begira be lortzea. Praktikan, finantza krisialdiei buruz egin diren azterketetan, argi geratu da, estrategia hori ez dela inoiz arrakastatsu izan. Beste estrategia mota erabili dire, baina konkretuki hori ez dela inoiz arrakastatsu izan. Baina, bigarren estrategia, berregituraketarena, bi estrategietan oinarritzen da. Alde batetik, sorpetzera bideratutako estrategia, edo kredituen ondoriozko sorpetzera bideratuta, hori izango litzake batez ere Europar Batasuneko instituzioetan formalki behintzat onartutako barne reskatearen estrategia. Horren bitartez helburu izango litzake finantza-erakunde berregituratzea, eta hori berregituratze horren ondorioak utzi barik estatuaren eskuetan edo gordailugileen eskuetan, baizik eta inbersoren eskuetan, akziodunak eta inbersoren eskuetan. Hori oso kasu konkretuetan aplikatu da, baina ez da aplikatua modu orokorrean mendebaldeko finantza sisteman. Eta berregituraketako bigarren lan hildoa izango litzak batez be, banka inbertsio espekulatiboa desagertarazteko, hori izango litzake gutxi gorbera Glass-Steagall delako legeak indarrean jartzea, edo inbertsio banku espekulatiboa, bankugintza espekulatiboa eta bankugintza komerziala nabarian modu zehatzean banatzea, bankugintza espekulatiboa, inbertsio espekulatiboa modu baten edo bestean ezabatzeko. Berregituraketa prozesu horiek politikoki oso konfliktiboak dira, oso gatazkatsuak, politikoki oso zailak, eta beharrezkoak izan ala ez da erraz ikusten, epe laburrera inor ausartuko denik martxan jartzeko. 30ko hamarkadan estatu batuetan Roosevelt lehendakariak egin zuen moduan. Eta hirugarren estrategia, hori estrategia moduan hartzeko baimena izan ezkero, izango litzake esan dugun moduan leherketarena. Hau da, aditu batzuk, bai Alemanian eta bai estatu batuetan batez ere, uste du azkenian egin behar dana da modu baten edo bestean finantza burbuien leherketa provokatzea. Behin eta berriz babestu dute, batez ere diru politika monetarioan normalizatu behar direla lehen bailen,
eta interestasak bere lekuan jarri, ziurazki, interestasak bere lekuan jartzeak ekonomia edo finantza sistemaren leherketa ekarriko dugu, bai burtsan, bai bonoen merkatuan, bai banku sisteman, baina leherketa hori beharrezkoa dela, eta hobe da lehen bailen gertatzea, ze bestela arriskua burbuia finantzieroa gerota handiagoa bihurtzen ari da. Eta horrela benetako funtsesko arazoa gero eta larriagoa bihurtzen ari garela. Horiek dira gura dozue aurrera begira eta eszenatoki ezberdinak diseinatzeko orduan, ezberdin ditzakegun finantza munduan dauden desorekei aurre egiteko funtsesko 3 estrategiak. Aldaketaren garaia, eszenatokia eta eredua. Irratia bete-beteko aldaketa garaian dago sartuta. Honek zalantza asko sortzen dute irratietxe tradizionaletan etorkizuna ez baitute batere argi ikusten. Ikusentzunezko edukien digitalizazioak eta eduki hauek kontsumitzeko euskarrien aldaketak irratiaren etorkizuna lanbro artean dauka. Alde batetik, irratiaren jasotzea virtualizatu egiten da. Irratia jada ez da bateko informazioa modu azkarrenean jasotzeko erabiltzen den medioa. Interneteko agerkariek askartasun bera erakusten baitute. Bestetik, irrati espezializatuen kasuan, kasuri gehienetan musika irratiak jada ez da irratia musika eskuratzeko doaneko bide bakarra. Orain arte, irrati espezializatu musikalen entzul nagusiek 15-25 urte bitarteko gazteak izan baziren, jakin badakigu kontsumitzaile horiek bestelako zerbitzuetara jotzen dutela musika eskuratzeko. Izan ere, internetek lortu du gizartearen zati handi baten gustuak eta joerak bertan kontsumitutako edukiek ezartzera. Irratia ordea zaharkituta gelditu da, publizitate gehiegirekin. Internetek gainera aukera ematen du lagun artean biltzeko, esperientziak elkarbanatzeko eta edukia konpartitzeko. Irratiko ereduan berriz, entzulearen parte hartzea bigarren mailakoa da. Azken tendentziek erakusten dute parte hartzea bultzatzen dela bai telefono bidez, mezuen bidez edo sare sozialak erabilita, baina ez da iristen interneteko elkarkonexio askerretara. Dena den, aldaketa hauek guztiak irratiaren demokratizazio modura ulertu behar dira. Informazio eta entretenimenduan esparru berriak ari dira sortzen eta irratiak bere audientzia mantenduagatik jada internetek dago referentziazko edukien zentralitatea.
argia 2018ko azaroan. Bertakoa kontsumitu bertan ekoitzi dadin. Beterri Buruntza eskualdeko 6 udalek martxan jarri duten proiektua da Beterri kilometro zero. Tokiko produktuen kontsumoa bultzatuaz, lehen sektorea indartzea eta ekoizle berriei aukerak zabaltzea dute helburu. Urtaro bakoitzean eskualdeko herri batean festa eguna antolatuko dute produktu jakin bat bultzatzeko. Neguko abenduaren batean izanen da Astigarragan arkumea protagonista hartuta. Aurtengo maiatzean izan genuen lehenengoz Beterri KM0 estrategiaren berri. Proiektuaren bultzatzaileak Hernanin egindako aurkezpenean. Hernani, Urnia eta Usurbil, Astigarraga, Lasarte Oria eta Andoainek osatzen dute Gipuzkoako eskualdean tokiko produktuen kontsumoari bultzada ematea da egitasmoaren lehen helburua. Baina nola lortu hori? Galderari erantzunak bilatzeko elkarlanean hasi ziren Behemendi Landa Garapeneko elkartea, Karabeleko etxaldea, Ximaurpila elkartea eta Iritik At eta Tapuntu kooperatibak. Tapuntu proiektuaren komunikazio alorraz arduratzen da eta Iritik At kooperatibak zuzendaritza teknikoa darama. Andoni Egiaola Izola Beterri Buruntza eskualdeko garapen teknikariak azaldu duenez, duela 3 urte abiatu zen proiektua. Behemendi elkarteak hipotesia egin zuen orduan eskualdean agroekologian ziharduten geroz eta ekoizle gehiago zeuden eta aurrera begira produktuak merkaturatzeko arazoak sor zitezkeen. Ordura arte martxan zituzten merkaturatze bideak saskien banaketa izaterako mugak zituela ohartu ziren eta aukera berrien bila hasi ziren. Marka bat baino askoz gehiago. Alde batetik, bertako produktuen identifikazioa errazten duen marka moduan uler daiteke Beterri KM0. Marka bat sortu da izen batekin eta euskarri batzuekin. Pegatinak ditugu esaterako bertako produktuak dituzten dendak eta produktuak berak identifikatzeko. Dio Mikel Olaiz Garmendia eta Puntu Kooperatibako kideak. Eskualdeko komertzioetan eta jatetxeetan tokiko produktuen eskaintza zabaltzea da proiektuen asmoetako bat. Horretarako eskualdeko ekoizleen katalogoa sortu dute, prezioak eta informazioa banatzaileen esku jarri eta tokiko produktuak eskuratzea errazteko. Dena den, marka hutsetik asko zaratago doan egitasmo da Beterri KM0. Tokiko produktuen banatze sistemaren inguruan hausnartu nahi izan dute bultzatzaileek. Dendez eta jatetxeez gain, non gehiago eskaini daitezke bertako produktuak. Identifikatze lan horretan aukera on bat aurkitu dute, jantoki kolektiboak. Bertako produktuen kontsumoa sustatu nahi badugu eta administrazio publikoek aitzindari eta eredu izan behar badu, bada goazen administrazio publikotik bertako produktuen kontsumoa bideratzera. Ideia horri tira eginez, jantokiak dituzten eskualdeko gune publikoen lizitazioak aztertzeari ekin zioten. Lizitazioekin jantoki publikoak enpresa bati esleitzen zaizkio, baina hor badago klausula ambientalak jartzerik. Ohartarazi du egiak. Epe laburrean bukatzen diren lizitazioei klausula ambientalak ezarri eta jantoki horietan eskaintzen diren produktuak 25 kilometroren bueltan ekoiztuak izateko baldintza ezarri dute. Oraingoz, Hernaniko Zaharren Egoitzako Polikiroldegiko eta Eguneko Zentroko jantokietan dauden martxan bertako produktuez osatutako menuak, Hernaniko Zahar Egoitzan adibidez, egunean 200 baskari eta 150 afari ematen dira, urtean 50.000 menutik gora dira. Kalkulatu du eskualdeko teknikariak. Hernaniko eta Usurbilgo aurreskoletako eta Andoaingo Galardi Udal aurreskolako jantokietan ere eskaintzen dituzte eskualdeko produktuak otorduetan. Egiaren hitzetan helburua da ekoizpena baino kontsumo handiagoa sustatzea. Gero hortik lur berriak bilatu eta ekoizle berriei ateak zabaltzeko. Lurren errolda eta ekoizleen formakuntza. Behin tokiko produktuen kontsumoa gora eginda, jantoki publikoetako eskariarekin jada gertatzen ari dena, proiektuko kideek jakin badakite egungo eskualdeko ekoizleen eskaintza txiki geldituko dela. Oztopoa baino aukera dela ikusten dute ordea. Behemendirekin lurren errolda egiten ari gara, dio Olaizek,
eskualdean libre dauden lur publiko eta pribatuak identifikatzeko eta ekoizle berrien esku jartzeko. Oraingoz 2 hektarea hartu dituzte Astigarragan eta Andoainen, eta denera 4 lanpostu sortu. Formazioari garrantzia handia eman nahi diote Beterri KM0 proiektuan. Hainbat saio eskainiko dizkiete eskualdeko ekoizlei, zaharrei zein berriei. Hurrengo hilabetetan, ekoizpenaren jasangarritasunari lotutakoak, zenbait nekazaritzan organikoa bioongarriak eta enpresaritzari eta marketingari lotuak beste batzuk. Ekonomia sozial eta eraldatzailearen baitan proiektuak bideragarri izan daitezen. Proiektua laburbilduz, bertan produktuen kontsumoa sustatzea, ekoizpena kontsumo horretara bideratzea eta aldi berean ekoizpena zabaltzea, hortik lanpostuak sortzeko eta ekoizlei formazioa eskaintzea proiektuak bideragarriak eta ingurumenarekiko jasangarriak izan daitezen. Oinarri sendoa ezartzeko hanka askako ekimena da, beraz, Beterri KM0. Koldo egun Zapiraino Jasko ekoizle Isurbildarra proiektuko eta Lumagorri elkarteko kide da. Argi du, modu honetako egitasmoak nahitaezkoak direla sektorea suspertu nahi bada. Gipuzkoan lehen sektorea erdi hilda dago ez delako potentziatu, laguntzeko modua ez delako egokia izan. Instalatzeko eta produzitzeko laguntzak eman bai, baina gero lehoietara bota gaituzte eta ezinezkoa zaigu handiekin lehiatzea. Bukaeraraino lortu behar da tokiko produktuen bidea kontsumitzailearen gainaino. Beterri KM proiektuak lortu nahi duen bezala, dio. Euskal Herrian dagoen kontzientzia politikoa elikadurara eramatea proposatzen du ekoizleak. Hori bai, dela ekintza politikoa elikadura. Euskal Herrian kontsumitzen dugunetik 5% inguru soilik da bertan ekoitzia. Hortxe dago koska. Lanpostuak, elikagaien kalitatea, ingurumenaren zaintza guztia dago horri zuzenean lotuta. Irratia antzinetik gerora, abia puntua. Irratia komunikabide bereziki erabilia izan da gerra eta diktadura garaietan. Altxamendu frankistaren garaian eta frankismoan ere berebiziko papera izan zuen eta gaur egunera arte izan du. Informazioan modu arinean zabaltzeko sistema da irratia. Informazioa unean unekoa eta bizkorra da. Horren jakitun izan dira agintariak, alderdi politikoak, eliza eta bar luze bat. Horregatik, 20. hamarkadatik gaur egunera sortu eta itxi den irratiak asko izan dira. Unean uneko egoera politikoaren arabera moldatu egin da irratien mapa Euskal Herrian. 1925 urtean sortzen da Euskal Herriko lehen irratia. EAJ 8 Radio San Sebastian. 20. hamarkadan sortzen dira Radio Klub Bizkaia eta Radio Bizkaia. Union Radio enpresak erosi ondoren. Itxi egingo ditu Bizkaiko irrati hauek. 20. hamarkadan sortzen dira Radio Bilbao, Radio Vitoria eta Radio Pamplona. 40. hamarkadan sortu dira Movimiento delako organismoaren irratiak. La Voz de Gipuzkoa, La Voz de Álava, La Voz de Navarra, Radio Juventud de Bilbao, Radio Juventud de Ibar eta Radio Tudela.
50. hamarkadan parrokietako irratiak sortzen dira. Segura irratia, Loiola irratia, Arrate irratia, Tolosa irratia, Arrasateko irratia, Irurite irratia eta Berruete irratia. Eusko Gobernuko Euskadi irratiak Venezuelatik zabalduko ditu bere informazio eta iritziak. 1974ean Elizako irratiak itxi egingo ditu Madrilgo Gobernuak. Urte bat geroago Loiola irratia itzuliko da FM bandan. 60. hamarkadan Donostia, Bilbo eta Iruñako herri irratia sortuko dira. Baita ere Espainiako Radio Nacional kateko Donostiako irratia ere. 70. hamarkadan Bilboko Radio Nacional de España sortuko da. Eta Loiola irratiaren bidez Radio Adur Nabar izenpean hasiko dira iparalderantz programa bereziak. 80. hamarkadan Arrate irratiak hasten ditu berriro bere emisioak, baita ere Euskadi irratia eta Radio Euskadik. Kadena zerkatea itzuliko da Gasteizera FM-ko irrati berri batekin. Eta 80. hamarkadan Euskal Herriko gainerako irratiak sortuko dira. Irratiak bestalde badu beste izaera demokratikoa, berez izaera demokratikoa. Alde batetik komunikabide merkea da eta bestetik oso parte hartzaile izateko aukera eta tradizioa du. Merkea da irratia produzitzea eta baita entzutea ere. Baliabide tekniko gutxi behar ditu eta hauek ez dira garestiak. Parte hartzeko medioak ere oso errazak dira eta tradizio handia dute gurean. Bestalde, gertuko eta unekoa ere bada. Entzuna da, irratia dela hemengo berria ematen, lehenengo berria ematen. Eta komunikatzeko eta informatua izateko eskubide demokratikoak bermatzeko tresna izaera ere badu behintzat. Komunikabidea denean balio demokratikoak zabaltzeko tresna ere bada, baina balio demokratikoen zabalkundea ere helburu edo ezaugarri izan behar du irratia zuzentzen ari denak. Hori ez da horrela izan 30. hamarkadatik hona izan ditugun irrati guztietan. Lehen aipatu dugun moduan aldaketa handiak izan ditu irratien mapak Euskal Herrian eta ondorio zabaldutako mezua eta baloreak ere aldatzen joan dira etengabean. Bueno, lagunok, hauze izan da dana gaurkoz, berriz be eskerrik asko gurekin egoteagatik, larun bat honetan, larun batak Ekai Center saioarekin, badekizue, Bizkaiko Foraldundia eta Gipuzkoako Foraldundiaren laguntzarekin gauzatzen dugula saio hau. Informazio gehiago nahi badozue, badakizue nun topatu, gure webgunean da biderik zuzenena. ueikoitza, ekaijournal.info, ekaijournal.info. Esan dugun moduan, eskerrik asko gurekin egotegatik eta datorren aste arte.